Eta hor, lehen aldiz ikusi genuen autobusa. Donostia zeharkatzen gobernu zibilaren inguruan edo udaletxearen parean geldi pankarta batekin. Hemen gidaria falta da. Non dago Mikel? Inaute, irten biderik etzen, jonaute, irarte, itzul biderik etzen, onena, hiltzea, zela hartu nintzen, neronen gorputza ere, ez nuen ezagutzen. Dira, lau hamarkada luze Mikel Zabalza Orbaiztarra eta Donostiako udaletxeko langilea tranbia konpainian altzako bere etxean atxilotuta eta bizirik eraman zutela. Tortura jasan zuten guztiok. Biziben bortitza izan zen, latza. Eta testu inguru horretan albiste ofizial bat iritsi zen. Guardia Zibilak Mikel Zabalza endarlatxan balizko zulo bat ikuskatera eraman eta bertan zela, Bidasoa ibaira jauzi egin eta igez egin zuela. Inoiz, torturarik ez. Eskerrik asko. Orain, hau zaio eta ondoren